baina saio hau emakumezkoei zuzendutakoa da? Ez dakit, baina hau hasi zenetik nire Tinderreko profila sutan dago. Eta ez da precisamente profil feminista bat. Ni badukat astero idazten didan bat, eta bazpare fotopoia bat bidali baino lehen blokeatu indat. Orduan hemen kontua zein da? Feminista ezagunek ez dutela ikusten edo edatzen gure bezalako saioa, ez dutela ikusten, bestelako telebista ikusten dituztela. Bueno, neskak. Martxoak 8ko txioa edo emakumeak, Twitter erabiltzen duten emakumeen artean ez arrakastatsuak izatea, ez da tragedia bat, ez? Marrekatu. Baina ni eta ere naga influencerrak gara. Gurratik ez gara txiki ingo, ez da? Hemendik aurrera, futbola eta politika, Baina ez ETBek egiten duena pixkat disimulatzen dugu berdintasuna kanpainaren bat, eta gero prendaimean pilota gizonezkoena, eta konkiz bezalako saio batean bin matxirulo aurkezle, ez, guk benetan ekingo diogu honi, futbola eta politika. Aita izue, eta berriz ere hasio mendia, ez? Garizuma dela eta aurrunaldia eteten duten kliniken aurrean errosario errezatzen horren aurrean ez dute hartuko inolako neurririk? Lasai! Urkullek bere agendan dauka, hori? Eta Pablo González kazetaria etxera ekartzea berriro, bueltan. Aizu, eta elitzateke erreferendum bat egin beharko honen inguruan? Baina ze parlamentutan, Gasteizkoan, Iruñekoan, Ezaztu, Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban ere baditugula parlamentuak hautsez beteta baina badaude. Aizu ato, ez dut bai? Non dago? Marika, telebistan. Eskuiduan hau, larre gainen, gatu zen, sardote. Bizioso. Irudi politak esan genizuen, jongo ginera larre gaina, eta erakutsiko genula. Eta erakutsita, Gabon neskak! Gabon! Beharra, Kotxean juinean, gasolina aurrezkoa zen ateratzea? Bai, beharrezkoa zen, jendeak sinisteko benetan egin genuela. Gure fama ona lurretik, botata. Gure fase? Bueno, Bonderbrarekin fama gorakatu egin genela. Zer bidiosa zaren? Bai, oso. Txoni kuadrilla, txoni kuadrilla, eharra izan zen, Bai, oso. Eharra izan zen, giro polita, jendia sano, jendeak gehien bat oinez eia gasolinan ezin da gastatu kotxean, ez da? Bai, abundio bezala, ez? Bere kotxea saldu zuela gasolina erosteko. Más tonto que abundio. Baina orain ikusten da azkarra izan zela. Olako zerbait egin beharko dute, bi kotxe duten etxe askotan olako zerbait egin beharko dute, bat saldu bestia erabili ahal izateko, zatik ez digute erresa jarri, Ja. Eta gailurrera egitsi gara horrendik ez, ez? Osa, aukerrera dijoa, nola da kontua, zein behar du? Gailurraren adik ez. Gailurra. Egoeraren gailurrera. Bai, ez ados. Gailurrera, kotxez ere ez. Zemat marrarako, ematen duen. Bai, hori ez, genialean hori, horien 2 marretako iristen zait, gasolinarako. Lehen erdiaino guen 2 marra. Bueno, hortxe uste dugu. Eta hori Nafarragoiko izan behar dute, gasolinain garesti. Nik uste Nafarragoikoek, Jasmin, ez dakigu hau nola esan, 11tik, baina bizikletan tokatzen zaizu joatea hemendik aurrera. Eta nora? Sakaniko lehengana! Eixo, Jasmin. Gaur Sakanara goaz, Altsasura hain zuzen ere. Altsasu, Nafarroa garaiko mendebaldeko udalerri bat da. Euskal Herriaren erdigunean dagoen Burunda Baiarakoa. Gainera, Ziordin dagoen Amarauna gune autogestionatua ezagutzeko aukera izango dugu. Orduan, azal, ez zara margolaria? Bai. Zarezakigu artista zarela? Bueno, artista, zikintzen dituk lienzoak. Erlatiboa da, Eta zu, irakasle edo ikaslea zera?
Bietatik, bai. Klaseak emate ditut eta baita ere klaseak jaso bai. Eta ze estilokoa, bera? Batez ere garaikidea. Gehien gustatzen zaidan dantza garaikidea, baina baleta ere asko egiten dugu. Eta, bueno, pixkat okurritzen zaiguna, ez? Momentuan, bai. Eta kulturaz ari garen ez, ezin dut ezkutatu zuzarela bertsolaria. Altsasu bertsolaria. Altsasun bertsolaria asko daude edo ez? Altsasun jaiotzen ari dira bertsolariak. Proiektu hori zer da? Hau, Amarauna. Amarauna? Gune autogestionatu bat. Eta nola sortu zen gune hori? Borroka ezazu gurekin batera, gu gerala sukarra. Sukarra atzo izan genuna, neskak, zer moduz martxoak, zortziko resaka erraldoia? Bueno, aktoreantzat eta artistarientzat orokorrean martxoa da emakumeek lan egiteko hilabetea. Badakizu ez, sistemak hartzen dituenean bereak beleira bezala horrelako mugimenduak. Orain, momentu honetan, aktore emakumeok lan pila daukagu. Martxoa osoan. Eragina dauka, ez? Publizitate hona zerate. Bai, publizitate ez, baina oso kuriosa da, azkenean estrategia pixkat, ez dakit. Ez da oso sanoa edo zintzoa, ez? Programatu zazu, programatu emakumeak urte osoan. Efektuen maila iristea da oraindik ere, bakizu horrekontuz ez du xamarri biltzen gala, baina aizkorakadaren xka, za hori. Aktoreke lan gehiago dutela, martxoak ez. Hemen jarri barko duke, baina ez bakarrik. 2008ko martxoaren sortzean. Aktore emakumeok. Aktore emakumeen. Eta ez bakarrik emakumeok, zientzilari emakumeok, emakumeo analistak, eta horrela egun hauetan egondu dira, agenda beteagoarekin. Egun hauetan. Hortxo bakarrik. Hala eta guztien, martxoak 8 traola, emakumeen langilean nazioarteko eguna, emakumeen eguna, traola ezberdinak ikusi ditugu. Jendeak jakingo du, benetan martxoak 8 zer den ez dela zoriontzeko egun bat. Hori da, ez dela zoriontzeko egun bat. Bueno, zoriondu nahi gaituzue oso ondo, baina maiatzak 9 ere, eskerrik asko zoriontzeagatik, baina nondik dator martxoak 8, ez da hori da galdera. Zetatik erdira, atletik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Martxoak 8, ekinek ongi esan duen moduan ez da ospatzeko, ez da jai egun bat, ez da zoriontzeko egun bat, ez bakarrik hori. Eta aldarrikatzeko eta oraindik ere tamalez esateko asko dugula lan egiteko emakumeok eta oztopo asko salto egiteko, ez da neskak? Bai, eta, ospatu... Ospatu ere, ospatu, bueno. Jaia bai, borroka ere, bai. Bai, nik ez dakit ze pentsatu batukadez eta gauzorietu. Batukadak ez ditut aipatu, nik. Ez nik aipatzen ditut. Nik, bai. Baina, ez dakit oso ondo ze pentsatu. Ze berez, Almudena Grandesek ere esaten zu ez, alaitasuna bada borrokatzeko eta oso arma potentea izan daiteke alaitasuna, baina ez dago seguru. Dantzan agertzea eta alaiki agertzea zerbaiterako balio duen. Ni ados nago, batukaden... Kritikan. Kritikan baino,
erritmoa eramateko akaso gehiago trebatu behar dugula oiuka, edo behintzat aldarri batzuk ozen ez, ahozkatzera, ze askotan ahozkatzeak ere laguntzen duelako, baina tira. Ikasleak edo nola ere batukada gabe atera ziren martxoak sortzeko izen? Batukada gabe, baina indartxo, gure ikasleak on fire. Ikasleak kalean jota zu eta emakume langileak ere hortxe. Ya va, la otra que fue abandonada con un hijo y cuando se enfermó tuvo que mandarle un hospicio. Esto va por mí porque a los 15 años me... Eta hortxe ikusten ari ginen eta emakumeak ere kalean non nahi, Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, antxe. Plazara atera garela, gure eskubideak defenditzeko eta bereziki erraiteko gure aizpek eta amek eraman duten borroka segitu behar dugula egiazko parekotasuna eta egiazko jendarte antipatriarka edo patriarkala ez dena izanen lortzeko. Eta bereziki aurten hauteskundeak dira Pantsestatuan eta sekulan baino gehiago nahi dugu plazara atera erraiteko aniz badela egiteko eta hitza hartu behar dugula, segitu behar dugula hartzen gure eskubideak lortu arte eta bestelako jendarte bat lortu arte. Iparraldean hortxe ikusi ditugu emakumeak ere eta gainera giro dute, hauteskundeen atarian daudenez, bada giroan ere zertaz hitz egiteko, baina hitzen dugu urrengo saioetan ere. Bai, eta hauteskundeekin batera bestelako eztabaida edo behintzat baldintzatzaileak ere bai. Ez baita gertutik jarraitu gabe uzteko eztabaida batetik, emakumeen eskubideen aldarrikapena, baina generoa zaraindi, bai, transgenero egoeran edo eta identitate prozesuetan dauden personen eskubideak aintzat hartzeko, eta beste eztabaida interesgarria, generoa eta klasea zerk baldintzatzen du zer, eta atentzioa eman diguna, Ibaetako kampusan Donostian ikusi genituen zenbaitzu adierazpen, irudiak hortxe izango dituzte, realizazioko lankidek, eta hor jartzen duenaren arabera, klase borrokak emantzipatzen duela, ez aldiz, feminismoak. Nola ikusten duzu? Ze oso eztabaida interesgarria da, eta akaso irakurketa batek ez digu balio gora guztietarako, baina edonola ere, gure posizio zuri Europar honetatik eta ikusita Europako feminismoaren tradizioaren nondik datorren zentzua badauka, ezta? Egia da 60. hamarkadan antzerako eztabaidak gertatu zirela, ezta? Bueno, orduan berriz dator. Zerbait esateko hori? Gustora entzungo nituzkela hori defenditzen dutenak, nik ez dut zalantzarik emakumean, emanzipazioan, feminismoak ezinbesteko papera jokatzen duela, beraz gustora entzungo nituke hori idatzi dutenak, nondikan iritsi diren ondorio horretara gure eskualdean, Bidasoa eskualdean atzo bai iparraldetik Urruña Biriatu eta Hendaia eta bai Irunta Hondarribiko zeak Hendaian egin genuen topagunea eta oraindik izenik ez duen plazatxo bati Kasilda Ernaez izena jartzea proposatu da. Hendaiako udala tamalez ez du onartu, baina gogoratu dezagun, Kasilda militante anarkista izan zala,
borroka asko egin zituela, espetxe ezagutu zuela gerra aurretik ere, emakumeen eta langileen borroka uztartzen zituen emakume bat zala, eta Donibane Lohitzune lurperatuta dagoela, hil arte ez zuela eten borroka horretan. Anarkista zen, borroka gizarte, sozialismoa edo anarkismoan sinisten zuen bete-betean, baina ezinbestean emakumearen borrokari lotuta ikusten zuen. Beraz, horiek jarriko nituzke Kaxildarekin eztabaidan. Kaxilda bezalako emakumei ore eta eskerrak horrelako milaka eta milaka egon direla, eta feminismotik borrokatu daitekela eta etorkizuna ere eraiki daitekela, baina honetarako eta martxoak 8 nondik norakoak azaltzeko ditugu gure emakumeen alista zoragarriak. Bat, Estilinares. Beti bezala, martxoak 8 da egun bat, non batez ere egiten duguna da konektatu beste lehen, lehen zegoen emakumegan eta berriro gogoratu egin dutenak, eta azken finean hemen, gaudenok eta daukagun posizioa eta daukagun eguneroko eta gaurko egoera da lehenetik egon diren emakumeak pixka bat gogoratuz eta erdigunean jarriz, baita ere da beste egun bat alde batetik hori gogoratzeko eta beste aldetik errebindikaziorako, orduan erdigunean oraindik ere ipini behar ditugu hainbat gauza eta hainbat erronka ez dauzkagunak oraindik ere, ez da sortatuta, asko hitz egin dugu, gauza asko egin direk eta egia da, baina beste aldetik gaude bizitzen kultura simulakro batean, non badirudi gauzak aldatzen direla, baina putzuan eta hor sakonean daudezen oraindik ere hainbat erronkak oraindik ez ditugu aldatu, alde batetik zaintza aipatu egin dozu, hor zaintza, hor oraindik ez da hainbeste gauza dago, zaintza hitzea egitearren, nola zaindu alde batetik gure buruak, gure limiteak, gure erdigunean ipintzen, zaindu adibidez, beste erlazioengatik, erlazio violentoengatik, baita ere nola zaindu beste pertsonengan, beste pertsonei, nola zaindu sistema, nola zaindu estatua, nola zaindu, daukagu oraindik ere erronka asko, eta beste aldetik elkargurutze ikuspuntu hori nola txertatu zen, eta lehen aipatu egin dodan moduan egia da, gogorazten ditugun, hainbat emakume, baina normalean gogorazten ditugun emakumeak izaten dira, oikoak direna, emakume mendebaldekoak, txuriak, eta hortatik, elkargurutze hori ipintzea eta nola suertatu martxoak 8 horrelako egun batean hainbat, anistasuna eta anistasun hori baita ere erdigunean ipintzea eta akordioak ailegatzera, nik uste dut baita ere dekogula erronka oso zail bat, nola emakume desberdinak, eta azkaur hitz egiten dugu emakumearen eguna, eta, emakumeak anitza gara, emakume desberdina gara, eta hortatik egun hau, emakume desberdin eta anistasun horiek nola ipini erdigunean eta hori, diskriminazio desberdinak direlatan nola, nola suertatu eta nola akordioetara heldu eta nola emakume desberdin horiek eta nitz horiek ikusteraztu. Hor dago uste dut aurranka oraindik ere garrantzitsu bat. Eta hoxe Maialen Freira kazetari feministaren analizia. Niretzako oso garrantzitsua da, zaintzaren asuntua bai salatzea, hemen Bilbon adibidez eskatu behar da zaintza sistema publiko eta unibertsal bat, eta gisa da emakumeak garela zaintza sistemak lan egiten dugunak, baina ze emakume lan egiten duten zaintzan, emakume migranteak, errekutsu gutxiko emakumeak, hori salatzia bai oso garrantzitsua da, eta nik adibidez, egisa da pausoak eman ditugula aurrera, nik adibidez akordetan naz, jala 5 edo 6 urte, egun honetan, igual hainbat gizonek zoriontzen gintuztela, zorionak emakumeaguna dela, eta ni zan, ez dut nahi ni zoriontzia, ni errespetatzia nahi dut. Eta hori, dirudienez, aurrera pauso bat eman da horri buruz, baina gaur, barregura ematen gozta, ez hainbat eta hainbat enpresa sare sozialetan morea jartzia euren logoa eta gero zer egiten dute, ez dute zebez egiten emakumeen berdintasuna lortzeko, aurrera pausoak daz, baina bai erronka asko ditugu. Benetan interesgarria Maialen Freira zen analizia, berak esaten zituena. Eta gizon langilearen nazioarteko eguna noiz? Ni proposamenak dauzkat. Bai, 23F, Pilarika... Barkatu, hartuta dago azaroak 19 duzue gizonen nazioarteko eguna. Eta zer ospatzen da? Ez konkretuki zer ospatzen da? Fotopoia eguna. Gizonen nazioarteko fotopoia
polla eguna. Inork irudikatzen du osasuntzu daudenen eguna, aberastasunaren kontrako eguna, edolako zerbait. Osa, honek ze zentzu du? Ez dakit baino neia buru geratu zait azaroak. Azaroak emeretzia, azararen 20aren bezpera da. Hori ere, ezin da aztu. Bai, ezin da aztu. Proposamenak orduan badauzkagu. Proposamenak baditu. Fotopoia eguna, 23F, Pilarika, eta egun horretan, sarrera bikoitza edo doan, ez dakit non. Gauza horiek non erabakitzen dira, onun. Onun. Naziarteko, bueno, hor, erabakitzen dira. Hor erabakitzen dira, esan zerpegirekin dijoa inor, proposatzera, izue, nik uste, gizonen naziarteko eguna ere, egon beharko luke. Nik onun ez baino, komentzitu nago borrel ze gusto ongo litzatekin olako batekin. Baina, bueno, hor uzten dut. ¿Por qué no le borrel? No sé. Baina, bueno, ez dugu publizitaterik egin da. Ez du aipatu. Fotopoiarik ez, borrel ez da. En fin, guazen beste analizi sakon eta txukun batekin, Maider Galardi. Tantea dela kazetari emakumeak segitzea, ekarri ez zerrenda bat. Amagoia Mujika berriakoa, Ane Irazabal, Letizia Álvarez, Nuria Garrido, Patricia Simón, Irene Sabio guztiak gaztelaniaz segitzeko. Uste egiten dutela kazetaritza oso arduratsua, egiten dutela kazetaritza bat ezana oso ohikoa ere olako gerrako responsalietan. Ez da personalizatzea, baizik eta kontestuen eta testu inguruan jartzea eta ituan jotzea. Zerrenda horretan epatu dituen kazetariak Maiderrek Ukrainako bidali bereziak dira, Ez pentsa orain ahaztu ditugunik Euskal Herriko gainerako emakume kazetariak, hemen bagaude batzuk. Eta ze esan nahi nuen, bai, izena Maria Gorosarri. Metakazetaria. Bere liburuak edota ikerketa lanak irakurtzen badituzue, ziur zerbait gehiago ikasiko duzuela, baina gauza konkretu bati buruz galdetu diogu Maria Gorosarri metakazetariari. Zertaz, zenora lantzen dira emakumeok sufritzen ditugun, emakumeenganako indarkeria estruktural horrek baditu adierazpide ezberdinak. Eta batzuk, auzibideak badira. Kote Kabezuren auziaz zerbait badakizue? Edabidetatik jasotakoarekin ze kokapen duzue? Ez zaizu iruditzen beste behin ere asko luzatu den auzi bat dela, akaso biktima kopuruari ez zaiola behar bezala erreparatu, egiturazko eraso sistematikoen biktima izan daitezkelako? Kote Kabezudoren auzia, eta niretzat hori ere eredugarri da, behitu ze salaketa den, zeintzu diezan egindako eta berari leporatzen zaizkion delituak, eta hala ere zigorra zen izango da. Zergaitik Espainiako legeak bereizten dituelako abusu eta erasoan artean. Abusua izango litzateke gure ohorean eragiten ez da bana, eta horrek esan gure da lo gaudela edo drogatuta gaudela bortzatzen gaituztela, eta alderantziz erasoa indarkeria dagoenean. Eta kasu honetan, epaileak eta legeak berak aurre ikusten dau Kote Kabezudoren lekukoek kontatzen dutena, hor ez dagoela indarkeriarik. Horregaitik iruditzen zait indarkeria matxisten aurkako aldarrian gaur egun aproposa dela eta danok batzen gaituen gaia dela. Kazetaritza ikuspuntutik gainera oso interesgarria da aztertzea Iruñeko taldean egindako bortxaketa hura nola aztertu zen, nola kudeatu zen, erakunde publikoak berak nola kudeatu zuen inguruko adar ezberdinak zituen auziak, batetik biktima bera hartatzea, biktima bera babestea, berriz ere ez erasotua izateko, zuhurtzi asko neurrien bat hartu ziren, besteak beste orduko irudiak publiko egin zituena ere zigortzeko bidea ere bururaino eraman da. Kasu honetan, biktimak badirudi kontrako egoran daudela, nahiko babesgabe, eta ziurrena oraindik ere urte guzti horietan egindako edo bildutako material fotografikoak hortik zehar segituko du. Ez zelako legez kanpoko euskarri edo ikusentzunezko bat, kasu honetan profesionalki bildutako material baten barruan dagoelako kontu guzti hau. Horri erantzi beharko genioke, urte guzti hauetan nolatan salaketa hauek biderkatzen hasi ziren ezkeroztik, ez den apenas ezer mugitu, eta mugitu den kontu handiena, Odon Elortza alkate izandakoak berak
sustatutakoa izan da bere izen ona garbitze aldera. Beraz, ikusteke dago halako auzen atzean zer dagoen, ezta? Aipatu izan dugunean, atzean kloaka horiek aipatzen ditugunean zer dagoen, ezta? Egia da, Mexikora joan ezkero, zer nolako krudelkeria gertatzen den emakumeen gana, ezta? Desagertutako emakumeak jakinda euren egoera heriotza eta heriotza krudelena izango dena desagertuak egunero diren heinean, gu ez gara bizi aparteko errealitate batean, baldintza hobeagoetan bizi gara, baina halako gauzak gertatzen dira. Interesgarriena batetik gertatutakoa behar bezala argitza lehenbailen, ikusten delako hemen gertatu dena sistematikoa izan dela, eta ez dadila izan salaketa gehiagonen zain egotea. Modelo agentzia oso ezagun bateko langilea zen gizon hau, Donostia bezalako hiria oso txikia da, eta akaso zerrenda hori uste baino askoz luzeagoa da. Baina hemen kontua zer da? Emakume eta garai hartan adingabeko emakumeak ziren horiek euren lekukotza frogatutzat ematea, ala gertakari hau aireratu den heinean muinera joatea. Eta txaponekin bukatu dut, ze Mexikotaz ere itzingo dugu, eta beste zera batekin. Ez baino esan dugu hasieran, garrantzitsua da gai batzuen inguruan ozen eta lasa hitz egitea, ze batzutan ezakitagoak edo isilune handia daudelako, baina hitz egin behar da. Baina ekinek esan duen bezala mundu zabalean ere ospatu dira. Egun hauetan, bai martxoak 8, bai eguneroko emakumeen borrokak, eta bai, ekinak zioen bezala Mexikorekin konparatuz edo beste hainbat herrialdekin benetan feminizidioak basatiak direnean, zer esan, baina horrek ez du esan nahi bata edo bestea, azken finean emakumearen aurkako indarkeriaz ari garelako. Baina, pixka bat ontaz hitz egingo dugu, baina animo pixka bat emateko, azkenean ere serki himno bat bihurtu zen Vivir Quintanaren abestia, Canción sin miedo, eta hori da nahi duguna, beldurri gabe. Compas marchando en Reforma, por todas las morras peleando en Sonora, por las comandantas luchando por Chiapas, por todas las madres buscando en Tijuana. Cantamos sin miedo, pedimos justicia, gritamos por cada desaparecida. Que resuene fuerte, nos queremos vivas, que caiga con fuerza el feminicida, que caiga con fuerza el feminicida.